Ez etzigarri. Barrera bat! Ez duk zulatuko aizen indartxena baitz ere. Irabazidiat. Nagusi, atera zeure indarra eta kabatu agudo hori. Ongi, saiatuko naiz. Sasoian ezpanago ere. Zer egin oten ezake orain? Dragoi bola hoiek neuk behar ditut. Zuk inolako aleginik gabe lortu dituzu, baina nik... Ez daukat zuri trukean eskaintzeko ezer? Hago erne, Goku. Ea zer erizten dioan honi. Eraztun nahas maas hau biharko egun senti aurretik askatzeko gauza baiz, gure dragoibolak emango dizkiagu. Baina egiten ez badukik dauzkan dragoibola hoiek geuretzat izango dituk. Eraztun nahas masa? Ha, eraztunak horrelako tokian gordetzean oso argia zarela erakutsi duzu taupaipai jauna. Bai, noski mundu honetan edo zertarako moduan egon behar da. Ongi da, sekula ez dut egin, baina saiatuko naiz, bihar goizer arte esan duzu, ezta? Horixe bera. Akito bizkartzain joan eta ekarri mesedez aulki egoki bat Son Gokurentzat. Bai, jauna. Ken jaka hori eta lasaitu adi. Ederki. Gu erretiratu egingo gaitu kiritrabarik ez egiteko. Bai. Gizon hau hemen geldituko zaik, zerbait behar baduk eure zerbitzuko daukek. Gero arte.